Kaixo, segurtasunaren aldetik, komenigarria da beti bukatu ondoren saioa ixtea. Nola ixten da? Klikatu zure izenean eta amaitu saioa. Hala ere, naiz eta itxita egonda, beti hemen geratzen da gure izena. Hemendik gure izena kentzeko, ordenagailu publikoa bada eta besteek ez ikusteko gu egon garela, klikatu eliminar kuenta eta ezabatu nahi duzun kontua. Bai, ezabatu eta ordenagailu honetatik desagertzen da. Baina, gerta daiteke, astu zait saioa ixtea, edo argindarra joan da, edo batek daki. Badago modu bat, en remoto, hau da, beste leku batetik, zure saioa ixtea. Zer egin behar dugu? Ireki beste ordenagailu batean zure posta elektronikoa, eta Gmailen, hemen azpian, ia eskutatuta, xehetasunak daude. Eskuineko izkinean, BBBB-an. Ireki xehetasunak, pantalla honetan agertzen dira, non dauden irekita nire saioak. Asteriskoa agertzen bada, horrek esan nahi du, saioa irekita dagoela. Saioa en remoto ixteko, klikatu hemen, amaitu Gmail zerbitzuko beste web saio guztiak, eta saioa itxiko da. Googleek ez du ematen aukera ixteko bat bai, beste batez, ez. Adibidez, telefonoan irekita baldin badago, hemen klikatzean itxiko dira saio guztiak. Baina, segurtasunaren aldetik, ondo dago jakitea, en remoto itx dezakegula gure saioa. Bukatu baino lehenago, are gehiago. Saioa hasita baldin badago beste ordenagailu batean, mezu hau jasotzen duzu. Googleek esango dizu, beste leku batean irekita daukazula saioa. Itxi eta kitxo. Eskerrik asko, agur!